Gaur irailak 27 Zarauzko hilerrian batu geha, Aztuakek egindako deialdiari erantzunez. Eta hemen gaude Angel Otaegi eta Txiki Paredes oroitu nahi ditugulako, baina era berean ere oroitu nahi ditugu 1936-tik gaur arte Euskal Herrian bakea eta askatasuna lortze bidean bizitza bera galdu duten herrikide guztiak. Baina era berean gaur adierazi eta salatu nahi dugu batzuek saiakera berezia egiten ari direla herri honetan errelato bakarra inposatu nahian. Errelato bakarra garaie eta garaituena. Eta ez da bakarrik herri honetan gertatu denarekin zer ikusirik ez duela, baizik eta oztopo nagusia bilakatzen ari da herri honetan bake justu eta iraunkor bat osatze aldera. Guk ez diogu inorri gure kontakizuna ezarri nahi. Ez, baino ez dugu onartuko inork behartzerik zer pentsatu nahi dugun esatera. Ez dugu inolaz ere onartuko inork behartzerik zer pentsatu behar dugun esatera. Eta are gutxiago, ez dugu inolaz ere onartuko inork behartzerik sentitu behar duguna zer den esatera. Esan dudan bezala, gaur hilerri honetan bildu gara, Txiki eta Otaegi ez gain, beste guztiak 1936-tik aurrera, herri honen askatasunen alde bizitza eman duten guztiak oroitzeko, baina baita ere, berresteko beraien borroka azken helmugaraino eramango degula. Euskal Herri aske, feminista eta sozialista bat lortu arte.